Euskal Herriko mapa politikoa itxuraldatu egin dute atzoko udal eta foru hauteskundek eta ondorio argi bat utzi dute. EH Bilduk hazkunde adierazgarria izan du instituzio guztietan eta EAJak berriz behera egin du nabarmen eta hegemoniko izateari utzi dio. EAJaren beherakada azpimarragarria izan da Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan botoetan eta baita ere eserlekuetan. EH Bildu lerindarra izan da Gasteizko udalean eserlekuetan ia berdinduta dago EAJarekin. Donostian bakarrera gelditu da. Eta bigarren indarra da Iruñean UPNren atzetik 8 zinegotzirekin eta Joseba Sironek aginte makila eskura dezake indarra aurrerakoien babesa lortzen badu. Gipuzkoako batzar nagusietan ere nagusitasun handiz irabazi du eta 5 eserleku atera dizkio EAJari eta Bilbon bigarren indarra da 4 eserlekutik 6ra igarota. Nafarroan ere EH Bilduk eserleku bat irabazi du eta giltza izango da gobernu aurrerakoia erdiesteko. Gabon, bera egin arren EAJak bere nagusitasunari eutsi dio Bizkaiko udalerri nagusietan. EH Bilduk 4 herrialdeetan egin du gora eta alkatetza garrantzitsuak eskuratzea da. Gasteizen eta Gipuzkoako batzar nagusietan alde nabarmenarekin garaile izan da. Gipuzkoak erabaki du gobernu aurrerakoi bat izatea. Euskal Herria Bilduren lidergoa izango duen gobernu aurrerakoi bat izatea eta nik neuk burutuko dudan gobernu bat izatea. Ez naiz nekatuko zorionak esaten eta eskerrik asko esaten. Inoizko emaitzarik onena gaur hemen Gasteizen eta baita ere Araban. Zorionak eta eskerrik asko guztioi. Bizkaian berriz, EAJak 12 zinegotzi izango ditu Bilbon, EH Bilduk 6, PSek 5, PPek 4 eta Elkarrekin Podemosek 2. Juan Maria Burtok alde handiz irabazi du eta PSrekin gobernatzeko gai litzateke biek akordioa berretziz gero. Edonola ere, EAJak behera egin du Bilbon eta Bizkaiko batzar nagusietan. Ez da inbeste, beste alderdi batzuek gora egin izana, baizik eta Eusko Alderdi Jeltzaleak behera egin duela eta aintzat hartu dugu. Eusko Alderdi Jeltzaleak argi eta apal adierazten dio iritzi publikoari hautesleek gaur herriko udal eta foru erakunde askotan eman dioten lidergoa hartuko duela. Gainera, beste alderdi batzuekin elkarrizketa politikoari eutziko diogu udalak, batzar nagusiak eta aldundiak ahalik eta modu sendo eta egonkorrean ezartzeko. Eta Iruñean inoiz baino gertuago izan du EH Bilduk UPNri aurre hartzea lehia oso estua izan baita bindarren artean. Erregionalistek irabazi dituzte bozak eta heldu den legealdian 9 zinegotzi izango dituzte. EH Bilduk aldiz 8 ordezkari lortu ditu Iruñeko udal hauteskundeetan eta lehena izan da indar aurrerazaleen artean. Iruñak hitz egin du Iruñak argi eta garbi eta bi gauza esan ditu. Bat, ez du eskuina berriro alkatetzan izatea nahi. Hori oso garbi esan du. Badago gehiengo aurrerakoia eta mira oso handia udalean. Iruñeko udalean. Beraz, hori oso gauza garbia esan duena. Eta bigarrena, aurreratu genuen bezala, iragarri genuen bezala. Nahi du, gainera Iruñak nahi du, EH Bildu izatea alkatetza hori eramango duena, udal aurrerakoia gidatuko duena. Espainiar estatuan berriz, PPek PSOEri hainbat autonomia erkidegotako gobernuak kentzeko modua izango du, baina gehienetan Voxen babesa beharko du. Alderdi sozialistaren eskuetatik jaso ahalko dituen lurralderik preziatuenak Valentzia eta Aragoi dira. Datuok ikusita, Pedro Sánchezek uztailaren 23rako deitu ditu Espainiako hauteskunde orokorrak.
Seré breve y trataré también de ser muy claro. Acabo de mantener un despacho con Su Majestad el Rey, en el que he comunicado al jefe del Estado la decisión de convocar un Consejo de Ministros esta misma tarde para disolver las Cortes y proceder a la convocatoria de las elecciones generales en uso de la prerrogativa que la Constitución atribuye al presidente del Gobierno. La convocatoria formal de las elecciones aparecerá publicada mañana, martes, en el Boletín Oficial del Estado, de forma que los comicios se celebrarán el domingo 23 de julio, de acuerdo con los plazos que establece la ley. Eta Gasteizen izandako hilketa matxistaren inguruko argibideak eman ditu gaur Josu Erkoreka Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailburuak. Emakume bat erail dute Gasteizen, Euskadiko bigarren hilketa matxista da. Hiriburuko aparta hotel batean agertu zen emakumearen gorpua indarkeria zantzuekin. Arratsaldean, Guardia Zibilak Zaragozan atxilotu zuen ustezko hiltzailea. Ertzaintzak urtarriletik zekien emakumearen bikotekide ohiak urruntze agindua urratzen zuela, eta gaur arratsaldeko 7:00 manifestazioa egin dute Andra Maria Zuriaren plazan. Ongietorriak gurean gaur gaueko albistegira. Hauteskundei dagokionez eta aipatu dugun bezala EAJak behera egin du nabarmen eta EH Bilduk hazkunde handia izan du. Araban ordea gehiengo osoa galdu dute jeltzaleek eta baita ere sozialistek. Nerea Garziak azalduko digu. Arabako batzar nagusietan jeltzaleek 15 batzarkide eskuratu dituzte 2019an baino 2 gutxiago. EH Bilduk aldiz 2 ordezkari gehiago izango ditu, 14. PSE da 3. eta ordezkari bat galdu du, guztira 9 izango ditu, eta PPrekin batzarkide kopuruan berdinduta izango da. Azkenik, Vox batzar nagusietan sartu da batzarkide batekin. Araba hobetu dugu. Hori da Eusko Alderdi Jeltzalearen kudeaketa. Hori da EAJ eredua. Arabako hiriburuan EH Bilduk irabazi du 7 aulkirekin. Aulki bat irabazi du 2019ko datuekin alderatuta. Bigarrena PSE izan da 6 aulkirekin, eta berdinduta daude PP 3. eta EAJ 4. EAJ lehenengo boteretik 4. pasatu da, aulki bat galdu du. Azkenik, Elkarrekin Podemos 5. da eta aulki bat galdu du, guztira 2 izango ditu. Arabako batzar nagusietan berriz jeltzaleek 15 batzarkide eskuratu dituzte, 2019an baino 2 gutxiago. EH Bilduk aldiz 2 ordezkari gehiago izango ditu, 14. PSE da 3. eta ordezkari bat galdu du, guztira 9 izango ditu, eta PPrekin batzarkide kopuruan berdinduta izango da. Azkenik Vox batzar nagusietan sartu da batzarkide batekin. Beste udalerriei dagokienez Laudion ere Bilduk irabazi du eta Omiaren eskutik izango dira itunak. Zuian 4. aldiz EH Bilduk irabazi du eta aipagarria da Oionen gertatutakoa. EH Bilduk 5 aulki lortu ditu, 2019an baino 2 gehiago. Azkenik, Agurainen ere 7 aulki lortu ditu eta EAJak 1 galdu du. PPek Laguardian irabazi du, baina EAJak eta EH Bilduk aulki gehiago biltzen dituzte. Eta azkenik PSEek Iruña Okan berriz gehiengo osoa izango du.
Hauteskundeetako emaitza zenbaketa amaitu da, baina Araba, Bizkai eta Gipuzkoako batzar nagusiak eta Nafarroako parlamentua oraindik osatzeke daude. Datozen asteotan bildu beharko dira alderdiak eta akordio batera iritsi. Jokoa emango du, izan ere, aurreikuspenen arabera nahiko parekatuta daude, besteak beste Gipuzkoan eta Nafarroan, eta ez dago horren argi zer gertatuko den. Hauteskunde emaitzak jada argituta negoziaketa heltzen hasiko dira laster foru gobernuak osatzeko. Batzar nagusietara zein Nafarroako parlamentura sartzeko alderdiek gutxieneko boto kopuru bat eskuratu behar dute. Datuei erreparatuta Araban eta Bizkaian EAJko kidea izango da ahaldun nagusia, PSeren babesarekin. Araban EAJak eta PSek bat eginda, Ramiro González Jeltzalek jarraituko du agintemakila izaten. Bizkaian berriz EAJak ez du lortu gehiengo osoa, 5 puntu egin du behera, baina ziurtatua du ahaldun nagusi kargua, bakarrik edo ziurrenik PSeren babesarekin. Elisabet Etxano bekartuko du Unai Rementeriaren kargua. Gipuzkoan PPek izango du giltza gobernu osaketari dagokionez. Izan ere Bildu Elkarrek Podemosek eta EAJ PSek 24 eserleku dituzte. EAJak foru gobernuari eusteko PPren babesa beharko luke, beti ere PSren babesa mantenduz. Aipagarria orain arte agintan zeuden bi taldeen artean, EAJak eta PSek 5 batzarkide galdu dituztela. Oraindik ez dago ezer itxita, eta Maialen Iriarte koalizio abertzalearen ahaldungaiak balituzke aukerak ahaldun nagusi izateko. Nafarroan azken legealdiko akordio eusten badiete, Maria Txibite izango da berriz ere Nafarroako gobernuko lehendakaria, gero Abairen eta Zurekin Nafarroaren babesarekin. Hiruko horreko 21 aulki lortu ditu, eta eskuinak UPNek, PPek eta Voxek 20. Bildu berriz ere erabakigarria izango da legealdian zehar. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako batzarkidek hilabeteko epea izango dute inbestidura saioa prestatzeko. Berdinketa balego foru hauteskundeetan boto gehien jasotako taldearen buruak hartuko luke agintea. Nafarroako parlamentuko mahaia osatzeko aldiz 3 asteko epea dute parlamentariek, eta haren esku geratuko da gobernuko lehendakari izateko hautagai bat proposatzeko egin beharra. Hilabetera lehendakaririk ez bada berriro hauteskundak egin beharko dira. Gipuzkoak erabaki du gobernu aurrerakoi bat izatea. Euskal Herria Bilduren lidergoa izango duen gobernu aurrerakoi bat izatea, eta nik neuk burutuko dudan gobernu bat izatea. Ez naiz nekatuko zorionak esaten eta eskerrik asko esaten. Emaitzak oso ona, ze gorakada nabarmena izan da, eta ni uste Donostiak esan dula behar diala beste modua politika iteko, eta Donostia beste norabidean jarri beharra dagoela. Gizarteak hitzein du, eta azkenean herriak bozka ematen dunen, eta garbi dago, bozka eman dutenak ez dirala guk nahi genituen proportzioan izan, baina... Gipuzkoan eta Donostian gertatu dena azaltzeko, pantailaren bestaldean Iraia Oiarzabal daukagu. Kaixo, Iraia? Kaixo. Esan dugu dagoeneko, ez da, Gipuzkoan, Bildu izan dela nagusi, eta aurre hartu diola EAJari lehen indar gisa. Zen da irakurketa? Bueno, nik uste dut atzo gaueko emaitzek utzi zuten daturik nabarmentzekoena, eta Gipuzkoaren kasuan bereziki nabarmena izan zela, alde batetik Euskal Herria Bilduren boto igoera, ez, eta zifretan izandako bekuntza hori, ez, nola indartu den, pixka bat, alderdi edo indar politiko nagusi gisa, batez ere udalgintzari erreparatuta, eta, bestalde beste balantzaren bestaldean Eusko Alderdi Jeltzaleak izandako botoen galera, ezta? Egia da, ideia bat bazetorrela, ez, edo mezu bat bazetorrela azkeneko hilabeteetan batez ere Gipuzkoar gizartean asko indartu dena, ez, aldaketa baterako gogoa egon zitekeela, aukerako zeudela eta pixka bat nolabaiteko bultzada ote zetorren gizartearen aldetik eta herritarren aldetik zentzu horretan, ez, baina beti entzun izan dugu baita ere Eusko Alderdi Jeltzaleak boto bozka emateko garaian sorpresak eman ditzakela eta beti pentsatu izan den arren bere kudeaketak nolabaiteko zigorra jaso dezakela behar bada
beste batzuetan ez zela gertatzen, eta atzokoan argi ikusi izan genuen, badagoela nolabaiteko babesa eta Euskal Herria Bilduren kudeak eta politika egiteko modua saritzeko joera bat egon dela, eta aldi berean, Euskal Alderdi Jeltzaleak azken urteetan eta azken legegintzaldian izandako ibilbideari nolabaiteko zigorra jarri diotela hautesontzietan, ezta? PSek eta Elkarrekin Podemosek ere eserlekuak galdu dituzte, eta aldiz PPek irabazi egin ditu, hor ere eskuina lehen etzi dela edo gailendu dela ikusi daiteke, ezta? Nik uste joera nabarmen bat badagoela, egia da PSek eserlekuren bat galdu duela, oroar esango genuke, eutsi diola nolabait ere bere tokiari, aldiz, bazegoen Elkarrekin Podemos eta pixka bat espazio guzti hori barne biltzen duen giro horretan, bazetorren gainbehera bat, eta, honako hauteskunde hauetan horretan ere sakondu da, ez? Behar bada Eusko Alderdi Jeltzaleak jasotako kolpeak hartu du oihartzun gehiago, baina nabarmendu behar da ere espazio horretan badagoela beheranzko joera bat, eta kasualki ez, edo justu gaurre Pedro Sánchezek hauteskundeak iragarri dituela kontutan izan da, nik uste interesgarria izango dela ere, ikustea zer gertatzen den espazio horrekin, ez, batik bat ere, akordioetara iristeko orduan eta negoziaketak zabaltzen diren momentuan, ez, eta eskuinari dagokionean egia da, igoera ez dela haundia izan, baliteke Euskal Alderdi Jeltzalearen kudeaketarekin desengainatuta dagoen jende horrekin, eta ez behar bada perfil aurrerakoietan, baizik eta eskuinerago kokatzen diren boto emaile horiek batek behar bada Alderdi Popularrera jo izan, ez? Nik uste dut horregon daitekela behar bada pistaren bat. Hori guztia Gipuzkoan, Donostian berriz EAJ nagusitu da, 9 zinegotzirekin, 2019an bat gutxiago izan zituzten, eta EH Bildurekin aldea ere nahiko txikia da, ez da? Zer nolako irakurketa egiten duzu horren inguruan? Egia da atzo gauean, batez ere boto zenbaketa hasi zenean momentu batzuetan lehia bereziki estua izan zela Donostian, ez? Nik uste dut estuasunen bat edo beste pasatuko zuela Eneko Goiaren lantaldeak, azkenean, irabazle atera da, ez? Baina nik uste dut hor ere badagoela, balen aipatzen nuen joera orokor horri lotutako, mezu bat ere, bai, ez? Egia da, bai Aldundiari eta Batzar Nagusi begira, baita ere Donostiako udalaren kasu konkretuan, kontutan hartzekoa dela Euskal Alderdi Jeltzaleak izandako boto galera, boto desente galdu dituelako, eta aldiz kontrako joera gertatzen da Euskal Herria Bildurekin, ez? Goranzko joera daukalako etengabe, bai Batzar Nagusietan, bai Donostiako udalean, eta bai Gipuzkoa osatzen duten udal pilo batetan, ez? Eta nik uste dut hor, Donostiaren kasuan oso nabarmena dela Eneko Goiaren proiektuarekiko edo politika egiteko moduarekiko bazegoela desadostasun nabarmen batez, eta behar bada geroz eta gehiago agertzen dena, ez? Askotan badirudi, kudeatzaile onaren zera horretan mantendu izan dela, baina egia da, eta Euskal Herria Bilduk azken hilabeteetan eta azken urteetan bidali nahi izan duen mezua izan dela herritarren ondoan eta herritarreik eskatzen dien arazoetan edo auzietan politikak indartzeko borondate hori, eta bestelako eredu bat ikusi izan dugu kasu konkretu honetan gainera Donostiako udalean, ez? Etxe bizitzaren auzia, turismoaren auzia, osasungintza publikoaren auziak lurralde osoa hartzen du, ez? Euskal Autonomia Erkidego osoa, Gipuzkoa osoa, baina Donostian ere, Donostiako ospitaleko gorabeherek ere nik uste dut nolabait ere bere isla izan dutela, ez? Eta nik uste dut emaitzek, naiz eta azkenean goiari eman garaipena, abisu hori utzi dutela, ez? Eta ikusi beharko dela, legegintzaldiak zer ekartzen duen eta zer nolako joera edo zer nolako ibilbidea hartzen den zentzu honetan. Ea aurrera egiten duen orain arteko ereduan, edo nolabait ere herritarrek bidali nahi izan dioten mezu horretan, arretarik jartzen duen edo ez, ezta?
Elkarrekin Podemoseko kasua ere aipatzekoa da, ez bakarrik Donostian eta Gipuzkoan, baizik eta lurralde guztietan galdu dituelako zinegotziak, ez da? Zergatik gertatu da hori? Nik uste dute gainbehera bat badatorrela aspalditik, ikusten dugu Espainiar estatuan ere antzeko egoera batean daudela. Elkarrekin Podemosen espazio horren ibilbide azken urteetan oso gora beratsua izan da, badakigu zer nolako olatua suposatu zuen, pixka bate sortu zenean, eta zer nolako gora berak izan dituen urte hauetan zehar, nik uste dut neurri handi batean ere, alderdian bertan edo koalizioan bertan edo espazio horretan bertan sortu diren indar desberdinen arteko desadostasunak edo akordioetara iristeko zailtasunak eta gainera oso mediatikoak izan direnak kasu askotan ez diola asko lagundu behar bada bere burua abertzale edo independentistatzat ez duen ezkerreko espazio horrek horri eusteko, ikusi horrek kalte egin diola eta ziurrenik zentzu handi batean Euskal Herria Bilduk ere hartu dituela bozkak espazio horretatik, eta egia da kasu batzuetan kaltegarria izan daitekeela ordezkariak galdu izana EH Bilduren mesedetan izan baldin bada akordioak erdiesteko garaian, jakin badakigulako momentuz oso indartsu eta oso mugitzeko zaila izan daitekeela, orain arte Euskal Alderdi Jeltzaleak eta PSek mantendu izan duten akordiorako joera hori, ezta? Ikusi beharko da zer gertatzen den, ikusi beharko da ere, zen ikuste dute gaur jakin berri dugune albistea eta da uztailaren 23ko Espainiar Estatuko hauteskunde horietan ere, espazio horrek zer nolako planteamendu eta zer nolako joera izan dezakeen, etorkizunean etor daitezken akordio orokorretarako, bai estatu mailan, bai udaletan behar ez zainbeste, baina orokorrean hemen Euskal Autonomia Erkidegoan eta Euskal Herrian ere eragingo digulako horrek. Ikusiko dugu orduan, zein izan daitezken itun posible hoiek, Iraia, mila esker gurekin egoteagatik eta analizia egiteagatik. Eskerrik asko zuei. Gipuzkoan aldaketa batzuk izan dira lurraldeko udalerri garrantzitsu batzuetan. Esaterako Tolosan, EH Bilduk irabazi ditu hauteskundeak eta alkatetza eskuratuko du. 17tik 9 zinegotzi eskuratu ditu koalizio abertzaleak. EAJ-ari kendu dizkio irabazitako eserlekuak. PSek egun duenari eutxiko dio eta Andoainen eta Pasaian ere gobernu aldaketak izan daitezke. Udane Arbeo lankidea Tolosan izan da gaur eta Andu Martinez de Rituerto Tolosako EH Bilduren alkategaiarekin hitz egiteko aukera izan du. Gaurkoan Tolosan gaude, Tolosako EH Bilduren alkategai eta alkate izango denarekin, Andu Martinez de Rituerto, mila esker hemen egoteagatik. Naizuei, arratsalde, kaixo. Eta hasteko eta behin galdetu nahizu zorionak eta balorazioa egin dezazun, ezta? 4 urte zegonda EAJ udal honetan eta orain EH Bildu gailendu da, konta eguzu zuen balorazioa. Bai, mugu saiatu behar 4 urte hauetan oso posizio eraikitzaile egiten, proposamen asko egin ditugu eta zerbaitekin ez baldin baginan ados, gure kritikak beti oso eraikitzaileak izan dira, ez dira behin ere dena botatzekoak, baizik eta beti proposamenen batekin etorria. Eta gero jarrerak ere lasaiak izan dira, ez dugu behin ere krispaziorik bilatu, eta nik uste hoi herriak baloratu dula. Eta gero nik uste egon diala gai sensible batzuk eta hor ere gure jarrera nik uste herritarren gehiengo zabal batekin bat egin dula. Botoek nabarmen egin dute gora, ez da, koalizio abertzalearen alde, baina oro har Gipuzkoan ere bai nola ikusten duzu panorama? Bai, egia esan nik uste azken urtetako EH Bilduren lana hasi da herrian bere ondorio izaten, eta ez bakarrik hemen egin den lana, Madriden egin den lana, eta nik uste pertsonak erdian jartzea, pertsonak erdigunean, eta batez ere eskubide sozialak aldarrikatzea, zerbitzu publikoen indartzearen eskatzea, eta ikustea batez ere gobernatzen ditugun herrietan egiten nahi gehan lanak, nik uste konfiantza eman diola jende askori.
Eta Tolosan besteak beste, 4 urte egongo zarete, zein erronka dituzue aurrez aurre? Bueno, egia esan, frente asko daude irikita, eta, bueno, lehendabiziko erronka da egiteko era pikin bat irikigoa izatea, ez? Eta, bueno, herritarrekin egotea, auzotara egingo dugu bisita baia abuztu bitartean, eta jendearen beharrak entzun, eta bueno, denon artean lehentasunak finkatu. Eta gero baditugu bi gai gure eskumen zuzena ez dianak, bat ospitalarena eta bestea ur agentziak botatzea proposatu duen zubi berria, eta horiekin saiatuko gea eragiten dagokion instituzioekin. Eta hemen Alde Zaharraren eraberritzea, aparkamentuen arazoa, Zumardi txikia, etxe bizitza parkea handitzea, alokairuzkoa, baditugu erronka batzu bai. Oso ondo, mezu honekin geldituko bera eta mila esker ona etortzarrak. Zuei. Eta Gipuzkoarekin jarraituz aipatzeko, EH Bilduk alkatetzak ere lortu duela Arrasaten. Beraz, ona hemen Maider Borras alkategaiaren adierazpenak entzun ditzagun. Maider Borras EH Bilduren alkategaia eta Laister Arrasateko alkate berria. Gabon? Gabon danoi. Eta zorionak? Eskerrik asko, mila esker. Pozik, emaitzarekin suposatzen dut? Oso pozik, oso unkitxuta eta gure komunidadia zoratzen. Esperotakoa da, aldaketa hori, jotatzen alkatetzan orain arte, aldaketa espero zenuten, aldaketa hau? Nire ikuspuntutik, zintzotasunez irabaztea baizan aukera bat, baina hainbeste margenekin ez. Beraz oso posi gauz. Hor bazen ez, kanpainan ikusi genuen, egun berean izan zen gainera EH Bilduren kanpainako ekitaldi nagusetako bat Arrasaten, EAJarena ere bai, plaza lehiatua zen, bi alderdientzat. Bai, oso lehiatua. Kanpainaren hasiera hemen izan zen, bai, kotxea 200 metrotara, eta horrek bai zer esan handia muntauen. Adierazgarri izan, bai. Orduan esan zenuen, mitin hartan entzun genizun, iragarri zenuen, hau gertatuko zela? Bai, gure energia guztia 4 urtetan horretara joan da, herria hau berreskuratzera eta herri honi berebiziko bizisa eta alaitxasuna ematera. Azken urtietan nahiko triste ibili garata. Nafarroan inoiz baino gertuago izan du EH Bilduk UPNri aurre hartzea. Lehia oso estua izan baita bindarren artean. Erregionalistek irabazi dituzte bozak eta heldu den legealdian 9 zinegotzi izango dituzte. EH Bilduk aldiz 8 ordezkari lortu ditu Iruñeko udal hauteskundeetan eta lehena izan da indar aurrerazaleen artean. Euskal Herria Bildu gero eta funtsezkoa izango dela. Badago gehiengo aurrerakoia eta mira oso handia udalean, Iruñeko udalean. Beraz hori oso gauza garbia esan duena. El Partido Socialista ha mantenido y ha consolidado su espacio político. Por lo tanto, es una valoración positiva. Pozik gaude, Nafarroan gaur berriro ere gehiengo progresista eta aurrerakoi eta anitza gertatu delako eta ez da gauza makala, oso garrantzitsua da.
Eta horren inguruan hitz egiteko pantailaren bestaldean daukagu Jon Orzaiz, Gabon. Kaixo, Gabon. Bueno, Nafarroan UPNek irabazi du, 15 eserleku jaso ditu, baina Maria Txibitek egungo presidenteak, hautagai sozialistak, egungo 11 ordezkariak mantendu halko ditu, ez dala? Bai, alaxe da, UPNek garaipena lortu zuen Nafarroan, garaipen gazigozoa, izan ere, naiz eta indar bozkatuena izan, Navarra Suma koalizioarekin alderatuta hainbat eserleku galdu zituen eta nolabait duela 2 legealdiko parametroetara itzuli zen, baina nabari da higadura bat, nabari da orduko emaitzekin ere botoetan bera egin duela Javier Esparzaren alderdiak, eta hortaz seguraski itunak beharrezkoak izanen dira. Esan duzun bezala, Maria Txibitek eutsi egin zion, erronkari eta 11 eserleku lortu zituen Nafarroako legebiltzarrean. Dena den, Pedro Sánchezek Espainiako hauteskundeak aurreratu izanak dena hankaz gora jarri du, eta ez dakigu horrek zer nolako eragina izanen duen itunak egiteko tenorean, eta PSNek alde batera edo bestera izanen duen, ze ikusi dugun bezala, PSNek izanen du giltza. Alde batetik, UPN-rekin akordioa lortuko balu, horrek 26 eserleku emanen lizkieke bi indar horiei, eta hortaz, Javier Esparzak Navarra Suma apurtzeko egin zuen apustu hori arrakastatsua izan zela esan genezake, eta bestela PSNek orain arteko gobernu ereduari eutxiko balio, seguraski EH Bilduren babesa beharko lukete orain arte bezala, baina, kasu honetan EH Bilduk pisua irabazi du, indarra irabazi du Nafarroako parlamentuan, eta hortaz, garrantzia gehiago izanen luke aurrerantzean. Esan duzun bezala EH Bilduk aurre hartu dio, geroa bairi eta 3. indar gisa kokatu da. Horrez gain ere, Nafarroan bereziki altua izan da parte hartzea. Zein da horren irakurketa? Parte hartze altua izan zen batez ere goiz partean, naiz eta gero egun osoko datuak aintzat hartuta, badirudi ez zela inbesterako izan, eta are pare bat puntu bera egin zuela parte hartzeak, hainbat faktore izan daitezke horren atzean, baina faktore meteorologikoak eta lakoak alde batera utzita, ematen du bai geroa bairen barruan, baita PSN-eren barruan ere, zenbait boto abstentziora joan zirela. Nolabaiteko desilusio moduko bat ikus liteke hor, ze, ikus daiteke adibidez PSN-eren kasuan, lehen komentatu dugun bezala, 11 eserlekuri 11 parlamentariri eutsi diola, baina duela 4 urte baino boto gutxiagorekin, eta geroa bairen kasuan haren nabarmenagoa izan da, babesa galdu duela, ez bakarrik bototan baita parlamentarietan ere, zati bat seguraski EH Bilduk baliatuko zuen, edo erakarriko zuen, baina beste zati bat seguraski abstentziora joan zen. Iruñean berriz esan dugu ere, UPNek irabazi ditu hauteskundeak, baina EH Bildu 2. postuan geratu da 8 zinegotzirekin. Horrek zer esan nahi du, edo zikloa aldaketarako lehenengo pausua dela esan genezake? Nik uste oso deigarria dela, Iruñeko udalaren kasua, jendeak agian ez zuelako behar bezala baloratzen, zenolako parametrotan mugitzen garen. Duela urte gutxira arte, pentsa ez dina zen, EH Bilduk aurrez aurre begiratuko ziola UPN-eri, gogoratu behar dugu, UPN bakarka lehiatu zen azkeneko aldian, 2015ean, orduan alkate izan zen Joseba Asiron, eta EH Bilduk orduan 5 zinegotzi lortu zituen. UPNek aldiz 10
alegia lehenbizikotik bigarrenera, alde izugarria egon zen, eta UPN nolabait ohitua gintuen sekulako aldea ateratzera gainerako alderdiei, askotan bigarrenak ateratzen zituen botoak alako bi aterata. Hortaz egoera orain erabat diferentea da, eta inoiz izan den alderik estuena dago EH Bilduren eta UPNren artean. Bai UPN gainbehera txiki batean dagoelako, ez? Txiki eta batez ere oso mantsoa, baina legealde batetik bestera edo hauteskunde batetik bestera ikusten da halako beheranzko joera bat, eta beste muturrian daukagu EH Bildu, kapitalizatu ahal izan duen, bai ezker abertzalearen boto historikoa, baina baita, Nafarroa bai bezalako koalizioek eta proiektuek garai batean izan zuten indarra. Udala osatzeko zeintzuk izan daitezke akordio edo itun posibleak? Kasu honetan ere PSNren esku egonen da, EH Bilduk emaitza bikainak izan arren ez duelako lortu sorpaso hori eta ez duelako lortu lehenbiziko indar izatea, eta hortaz PSNren esku egonen da zirt edo zart egitea, udala duela 4 urte bezala UPNren edo eskuinaren eskuztea, alan udal gobernu aurrerakoi bati bidea ematea. Hasieran komentatu dugun bezala, Espainiako hauteskundeak uztailera aurreratzeak ere izanen du zer esanik, seguraski, izan ere PSNek agian ez du arriskurik hartu nahi izanen, eta horrek EH Bilduren aukerak murriztu ditzake, baina esan bezala hori, zakigu zer gertatuko den, datozen orduetan seguraski adierazpenak izanen dira, alde batetik eta bestetik, eta luze joko du negoziazioak, hortaz, ikusiko dugu, baina PSNren esku egonen da. Jon, gertutik jarraituko du Nafarroan gertatzen den guztia, mila esker gurekin egoteagatik. Mila esker zuei. Eta Bizkaian boto guztiak zenbatuta EAJak 12 zinegotzi izango ditu Bilbon, EH Bilduk 6, PSek 5, PPek 4 eta Elkarrekin Podemosek 2. Juan Mari Aburtok alde handiz irabazi du eta PSrekin gobernatzeko gai litzateke biek akordioa berretziz gero. Edonola ere, EAJak behera egin du Bilbon eta Bizkaiko batzar nagusietan. Hauteskunde municipala baino gehiago gertatu da Hego Euskal Herrian. Gaur, ziklo aldaketa baten lehen urratsa eman da Hego Euskal Herrian. Ezker independentista Euskal Herri osoa kontuan hartuta lehen indar politikoa da. Euskal Herri osoan kontuan hartuta. Ez da inbeste, beste alderdi batzuek gora egin izana, baizik eta Eusko Alderdi Jeltzaleak behera egin duela. Eta aintzat hartu dugu. Alderdi sozialistak erakutsi du beste behin ere herrialde plural bat garela. Anitza garela, denona garela. Joera agerian utzi dute hauteskundeek, EAJak behera egin du eta EH Bilduk berriz gora egin du. Bizkaien hala ere, jeltzaleak oraindik orain nagusi dira batzar nagusietan zein Bilbon. Hori bai, batzar nagusietan 50.000 boto gutxiago jaso ditu EAJak. Izan ere, jeltzaleek 2 batzarkide gutxiago lortu dituzte Bizkaian eta kontrara EH Bilduk 5 batzarkide irabazi ditu. Horiek horrela, ziurrenik Elizabete Etxanobe Unai Rementeriaren ordezkoa izango da. Izan ere, badirudi Etxanobek ez duela arazorik izango aldun nagusi izateko PSrekin akordioakin eskero. Eta Bilbon EAJak ere berriro aginte makila izango du. Juan Mari Aburto 3. alkatea izango baita. Emaitzak baina urrun gelditu dira iragartzen zuten gehiengo osotik. Izan ere, jeltzaleek irabaziarren 2 zinegotzik galdu dituzte. Eta EH Bildu 2. indarra bihurtu da. Naizta Bizkaian EAJ nagusitzen den atzera egin dute jeltzaleek eta hainbat herritan EH Bildu alkatetzak lortzear da.
Bestalde, EH Bilduk zeinbait alkatetzari eustea ez ezik hautetsi kopuru handitzea ere lortu du, eta gehiengo osoak ere lortu ditu, adibidez, Plentzian, Lemoizen, Sodupen, Alonstegin eta Froizen. Bestalde, Durangon esaterako bi ordezkari gehiago lortu ditu koalizio abertzaleak eta Galdakon berriz 3 gehiago. Ezkerraldean ere egin du gora EH Bilduk, eta PSek berriz gehiengo osoa eskuratu du Portugaleten. Baina alderdien arteko itunak tarteko ekainaren 17 arte itxaron beharko da aginte makila hainbat herritan nork eskuratzen duen argitzeko. Aipatzekoa da ere besteak beste Gipuzkoan jaso den abstentzio maila, naiz eta toki guztietan gora egin duen. Parte hartzea jaitsi egin da, 40,07koa izan da abstentzioa eta orain 4 urte baino ia 7 puntu gehiagora iritsi da. Gainera, 5.941 pertsonak bozkatu dute zuri eta 4.097 boto balio gabe egon dira. Entzun dezagun Eguzki Urteaga soziologoa. Gauza asko esanak izan dira. Argi dagoena da, naiz eta abstentzioa gorantza egin, EH Bilduk gorantza egin duela, ez bakarri portzentaietan, baita boto kopuruetan ere bai, eta hori ikusten da lurralde guztietan. Bizkaiaren kasua hartzen badu, 15.000 boto irabazi ditu. Eta hori Bizkaia bezalako zonalde batean oso esanguratsua da. Horrek ahalbidetu dio, azken finean, udalerri berriak konkistatzearena, ikusiko da bigarren fase batean, negoziaketak zernolako emaitzak emango dituzten, eta zernolako paktuak eragingo dituzten, baina fondoko tendentzia baten aurrean gaude, eta horrek nahita nahiez gainontzeko alderdiengan ere eragina izango du, bereien estrategiak birplanteatu beharko dituzte, alderdi sozialistak botoa galdu ditu 4 probintzietan, eta etorkizunari begira, zeren berak daukagakoa, azken finean gobernagarritasunarena instituzio askotan, birplanteatu beharko du, segurazki ez da jarraian izango, baina hemendik 4 urterako bidea gaur egun hasiko da, eta horrek eragina edukiko duela inongo zalantzarik gabe. EH Bilduren kasuan eta Ezker Abertzaleari dagokionez jarraitu behar du orain arte garatu duen estrategiarekin, eta 3 printzipio dauzka. Bata da zentralitatea bilatzearena, bestea da gestioan eta gobernagarritasunean emaitzak lortzea eremu ezberdinetan, eta 3. da paktoak egiten jakitea, eta hori demostratu du, bai Espainiako Kongresuan, bai Nafarroako Parlamentuan, bai hainbat udalerritan, eta argi dagona da, etorkizun nahiko oparoa aurkezten zaiola Ezker Abertzaleari. Eta estatuari begira Euskal Alderdiek hauteskunde orokorren aurrerapenaren inguruko iritzia eman dute. Espainiako gobernuko presidente Pedro Sánchezek aurreratu egin ditu udazkenean egitekoak zituzten gorteetarako hauteskundeak. Uztailaren 23an egingo dira. La convocatoria formal de las elecciones aparecerá publicada mañana, martes, en el Boletín Oficial del Estado, de forma que los comicios se celebrarán el domingo 23 de julio, de acuerdo con los plazos que establece la ley. Ez da onuragarria jendearentzat, ez da onuragarria momentua gaitxik eta modua gaitxik, eta behar bada, bere alderdi barruko kalkulu batzuetan ulertu ahal izango dugu deialdia. Guri konbokatoria elektoral batek ez digu aldatzen printzipioak eta baloreak. Eta berdin zaigu, hauteskundeak konbokatu edo ez du mantenduko ditu gure printzipio eta baloreak. Lehenengo berria eta gero alderdia, lehenengo herria eta gero, eta eskubiari ateak itxiko izkigu toki guztietan. Hori da gure posizioa. Eta gaurkoan Jonantz analista politikoarekin hauteskundeetako emaitzak aztertu ditugu. Bere esanetan, EAJaren kudeaketa moduari emendakin handia jarri zaio hauteskunde hauetan, eta gehitu du gizartea aldatzen ari direla. Hauteskunde emaitzak izebergaren punta direla dio, eta nabarmendu du EH Bilduren garaipena territoriala ere badela.
Euskal Herria Bilduk Arabaren kasuan lehenengo indar municipala izan da, foraletan ez, foraletan EAJan oso tarte gutxiarekin, ordan albiste ona izango litzateke, lehia bat egotea, ezta? Nik uste beti dela ona lehiak egotea. Gero, Bizkaian hitz egiten ari ginen EAJaren gehiengo oso bat iguruz. Bizkaian 50.000 boto baldu ditu Euskal Alderdi Jeltzaleak. Hori, sekulako, kolpe horren dimensioa, hain da hundia, iruditzen zait, ondo aztertu beharko Bizkaian bertan ere, inexpugnablea zen eremu batean, EAJak hegemonia kulturala, politikoa zeukan eremu batean, Euskal Herria Bilduk 10 batzarkidetik 15 pasa da, eta momentu horretan lehen esan dugun bezala, zenbakiek ematen dute. Iker Casanova foru diputatu, ez da gertatuko, ez dirudi, baina ematen dute, eta gero Gipuzkoako kasua. Eta Gipuzkoako kasuan, EH Bilduk nabarmen irabazi dizkio hauteskundeak EAJari, horrez dago inongo zerarik, Podemosek oso emaitza txarratera du, beraz batuketa hori desenpatatzen du Alderdi Popularrak. Eta Alderdi Popularrak Gipuzkoan, EAJ, diputatu nagusi jartzea, EH Bildurekiko alde handiz atzean geratu denean EAJ, iruditzen zait, Joseba Egibarrek ondo pentsatu beharko dituela atzo entzituen adierazpenak. Antsak azpimarratu du hauteskunde honen emaitzak ziklo berri baten hasieraren erakusle baino, ziklo aldaketaren ondorioa direla. Nik uste, Arnaldo Otegiri atzo gertatu zitzaiola, hauteskunde gauetako euforia eta mozkorraldi emozional horretan gertatzen dena batzuetan. Nik uste dut, importantea dela, irabazen duzunean nola jokatzen duzun, zer transmititzen duzun, ezta? Eta nik uste ulertzen ditut emozio horiek, uste garaipen politiko oso handia edukizuela Euskal Herria Bilduk. Gero beste kontua da, tonoan noraino igotzen dugun eta noraino ez. Orduan, ezagite asmatu zen hori esaten. Gero, ziklo aldaketarekin ados nago, baina nire ustez, ziklo aldaketa lehenagotik dator. Ikusten ari gera ziklo aldaketa baten ondorioa. Eta nire ustez hau importantea dela ulertzea. Zikloak ez dira aldatzen hauteskundetan. Hauteskundeak dira gizarteko aldaketen isla bat. Eta gainera, eta ez beti esan dut, isla hori etortzen da, agian ez momentuan. Nik uste dut, hauteskunde manetzabek moz gelditzen direla. Moz gelditzen dira, benetan, nik uste dut, gizartean dagoen ezinegona edo dagoen ikuspegia, oraindik ere ez dago guztiz islatua sistema politikoan. Oran, ziklo aldaketa hori, ja lehendik datorrena, ondoen ulertzen duen alderdi politikoak edo indar politikoak etorkizuna irabazita dauk. Eta uste dut hori zanetekela EH Bildu, momentu horretan EH Bildu dagoelako ondoen posizionatua, baina besteak ere ez dira lo geldituko eta saiatuko dira gako berri horietara egokitzen. Espainiako gorteetarako hauteskundeak deitu izana ere izan du hizpide eta SAK ondorioztatu du Sánchezek bozkak lortzeko aukera ikusi duela, konfrontazioa baldin bada, PSOE edo PP Vox hori horrela nabarmendu du, Pedro Sánchezen hauteskundetarako iragarpenak zaildu egiten duela Joseba Ziron Iruñeko alkatea izatea. Pedro Sánchezek arrakasta edukitzeko aukerak gaur dira 10%. Hor dago realitatea. Gero, maniobra izugarri askar egin du beti bezala, ekimen politikoa hartu du berehala beti egiten duen bezala, zentzu horretan, iruditzen zait, Pedro Sánchez oso asko gutxietsi izan degula, iruditzen zait oso politiko inteligente eta oso ondo manejatzen ari den politikari badela, beste gauza bada epe luzerako estrategiari daukan, ikusten ez, baina motzean oso ondo mugitzena. Nere iritzia da, hau, hain azkar egin izanak, adierazten dola, berak lehenagotik ja hau pentsatuta zokala. Alegia, kalkulu guztiak eginda, eta nik uste, bai lortzen duela ekimen politiko hartzea, bai lortzen duela autonomia erkidegoetan eta udaletan egingo diren akordio guztiak kondizionatzea, kanpaina elektoral baten erdian egingo direlako, esan dugun bezala, baina ustez badago hirugarren puntu bat, eta da, bere ezkerretara dagoen espazio hori dagoen bezala egonda, iruditzen zaite PSOEk egiten duen apostua dela, botoa konzentratzea bere inguruan. Alegia, momentu enten Pedro Sánchezek oso esperantza gutxioka Yolanda Díezen proiektuarengan eta are gehiago. Oportunitatea ikusi du, horre egon daiteken jende hori guztia,
erakartzeko zergatik aurrean PP eta Vox izango dituelako. Eta nik uste hori dela bere jokaldia. Esaten dizut, 110% posibilitatearekin berak kalkulatuko zuen, udazkenen arte itxoitea ere okerragoa izango zela. Gai zaldatuko dugu orain izan ere Eusko Jaurlaritzako lehendakari orde eta segurtasun sailburu Josu Erkorekak agerraldia egin du gaur Gasteizen atzo izandako hilketa matxistaren nondik norakoak argitzeko. Eraildako emakumeari buruz esan du, 32 urteko gasteiztar bat zela, ustezko hiltzaileak urruntzea agindua zuen. En este momento, la persona detenida se encuentra todavía en dependencias judiciales en Barcelona, bajo el control del juez de guardia, ¿no? Y bueno, lógicamente aquí en Vitoria, en fin, se ha dado pie inmediatamente a la investigación y se han activado los mecanismos inmediatamente posteriores a la realización de un delito de esta naturaleza, ¿no? Guztiz atzekabetuta gaude, Gasteizen izandako hilketa matxista honengatik. Helarazi nahi diet nire elkartasun eta babes osoa biktimaren familiari eta lagunei, eta beste alde batetik nire kondena hilketa honengatik eta gaitzespen irmoa indarkeria mota guztien aurrean. Eta Alfredo de Miguelek zigorra bete eta espetxeratzeko agindua eman du Arabako lurralde auzitegiak. 12 urte eta 4 hilabeteko espetxe zigorra ezarri zioten, baina gehienez 9 urte emango ditu kartzelan. Hala ere, de Miguelek 3 egun ditu erregu helegitea jartzeko. Manifestazioekin jarraiki Michelinen Gasteizko lantegiko greba egunak atzeratu dituzte. Ekainaren 5ean, 7ean, 10ean eta 12ean izango dira. Asteartean elkarretaratzea eta manifestazioa ere egingo dute. Eta ankerkeriari stop plataformak mobilizatzeko deia egin du Barbadori eta Zelaiari elkartasuna adierazteko. Igandean, agerraldi masibo bat antolatu dute Amurrion eta mobilizazio gehiago izango direla aurreratu dute.
Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan, Zea Maizen Adorea bestiarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan besterik ez, gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eu satarian daudela eskuragarri, ongi izan eta bihar arte.